behar da erreakzio bat. Lehenik eta baina esatia dakagu ekonomia ondo doial. Landatuak oso onak dira, gogoratu behar dugu, Jolanta Diazek egindako lana. Bagoaz bestelako eredu ekonomiko baterantz, bagoaz bestelako garapen eredu baterantz. Halako momentu historiko bat ondo irakurri bat. Nik uste dut azkenengo urtetan ez dugula jakin irakurtzen ze momentu ekonomikotan bizikike. Kalitatezko enplegua Euskadin badago, eta pilo bat. Industria berriaren jauzia egin behar dugu, salto kualitatibo berri bat, eta ados nago, Otxandiano jaunak esaten duenarekin, ados gaudela, zalantzarik ez daukat. Eta gure politikei esker, hemen Euskadin 17.000 baino gazte gehiago etxe bizitza batetara sartzeko aukeri eukidiote. Alokairura edota erosketara doazen pertsona bakoitzak askatasunez erabaki behar du zer nahi duen. Gaur hemen inork ez du zalantzan jartzen etxebizitza lege horren oinarriak. Guk sozialistok badakigu ederki asko zer egin eta nola egin. Nik osakidetzarekin eta gure osasunarekin ez dut, jolasai, nik bai uste dut ikamika gelditzeko momentua dela. Ez hain zuzen alako herri hitzarmen bat martxan. Herri akordio bat proposatzen dut, guztion artean, zuekin guztion artean, danok gaude ado. Gehiegitan entzun dugu politika instituzionalean jarri behar dugula esperantza. Akordioak, aliantzak, aldaketa. Hitz horiek klase dominazioa eskutatzen dute. Akordioa enpresariekin. Aliantza politikari profesionalekin. Aldaketa, pobretzea betikotzen. Honetatik kanpo badago alternatiba. Kalean eta militantzian dago. Antolakuntzan eta borrokan dago. Langile boterea eraikitzen.